Keixo. Good morning, buenos días. Buenos días, ¿habéis descansado bien? Askotan gertatuko zaigu, kanpoko bizitari bat etorri eta erdera zuzenduko zaigula. Pentsatuz, ba, gure hizkuntza erdera dela. Orduan guk sistematikoki erderaz erantzuten balin badigu eta erderaz jarraitzen balin badugu berarekin adierazi gabe euskara dela gure hizkuntza, arek pentsatuko du hori gure hizkuntza erdera dela eta ez du jakingo euskara existitzen denik ere. Aitzitik esaten balin badigu, ara esan didazun hori gure hizkuntzan euskeran horrela esaten da. Egunon esaten da, eskarrik asko esaten da, bere ala ulertuko du guk garrantzia ematen diogula eta hendik aurrera guk kanpoan egiten dugun bezala saiatuko da hitz jakin batzuk behintzat gurekin euskaraz erabiltzen. Good morning, buenos días. Egunon, en euskera, buenos días se dice egunon. Egunon. Buenos días, egunon. Y buenas noches, gabon. Egunon, gabon. Ongi etorri euskararen herrira.